zoriondurik nahiko nuke UEU eta ikergaztea, zeren pentsatzen dut, zela Baionan hautatzean, hirugarren beraz ikergazte kongresurako, ez zela autu errexena, pentsatzen dut errexago izan behar dela, gauzak errexago lidatekela beste provintzia batzuetan, baina ikusten da hori egiten duzuela baita militantziaz, eta eskertzekoa da. Eta galdearen zat, uztot, igualderen zat ere, oso garrantzitsua da. Hala, beraz, Estia, azken ogoi 30 urtetan, hemen Interraldean ingenieritzaren inguruko eta formakuntzari begira, ingenieritzaren inguruko formakuntzari begira erreferentzia bat da. Gaur egun, 900 ikasle ditu, 120 bat langile, 3 egitura bat dira, Estian, bat enpresagintzan eta beraz enpresak sortzeko eta egitura bat, beste bat formakuntzan, eta ikerkuntza. Ikerkuntza, lau ardatz berriki da ikerkuntza doa, eta lau ardatz, beraz, bat dira gaur egun Estian. Bata da innovazioaren inguruan, nola innovatzeko metodoak, tresnak eta irrigatu bat efizientzia gehiago lortzeko. Beste bat interfaze tankileri edotua da, hor, beraz, gizakien eta makinen arteko interfazeak nola hobetu enpresetan eta bereziki ataza zailak egin behar direlarik jendea laguntzeko. Gero bada beste bat, energia berriztagarrien integrazioari buruz sare elektrikoan integratzeko. Eta gero azken bat, giza eta teknologia, giza arloa edo gizakien problematikak eta teknologiak bat zenituen sistemak nola landu bereziki prozesu oso komplexuak dituren beraz lantegietan. Da gero badira lau plataforma, bat da energia, beraz energia berriztagarri lotua, beste arteak izenekoa beraz interfaze partilen ingurukoa, eta gero kompozitador, mekanikan kompoziten ingurukoa, eta adunadu, beraz, mekanikan, beraz, eraikuntza aditiboaren ingurukoa. Orduan, gero ikerketa gehiago egiten da ere Estian, hemen aipatu da den ikerketa gero gazte gehiago bazela kalitatean deko eta egia da. Egia da ere, egia esan herrialde batzutan, bereziki Europan eta herrialde aberatsenetan, nik ez denak kasu guztiak ezagutzen, baina adibidez Frantzian edo Britainia Handian, nahiko bokazio gutxi dela ikerketarenako, eta Euskal Herrian bat desberdina da, bintzat egualdean nire gazte asko ikusten dela ikerketa egiten, eta zerbat dela. Eta beraz, Estiarentzat noski ikerkazte bezalako ekimenak oso garrantzitsuak dira, justuki ikerlari horiek laguntzeko edo motibatzeko eta beraz haien lanak ezagutu arazteko eta sare bat ere sortzeko bereziki ikerlari euskaldunen artean. Eta gero euskaraz izateak ere bere garrantzia du, bereziki Estia kontzientea da Euskal Herriko eragile bat dela, eta beraz euskara ere kontuan hartu behar duela. Eta gainera euskarak ikuspegitik jadanik harreman asko ditu hainbat europear eragileekin, baina bereziki bateko batzuekin, eta euskarak noski eresten du harreman hori. Beraz, bukatzeko, bere heinean, Estiaren gaiatu dela, beraz, ikergazte antolakuntzan edo kooperazioan. Hor, beraz, gutienez, 3 pertsonek parte hartuko dute kongresuan, Estiatik. Gero, tailer bat ere antolatuko da Estian, eta bereziki aukera izanen da Estian, 2 plataforma bisitatzeko, energia berriztagarriari buruzko plataforma teknologikoa, eta beste PETS izenekoa, beraz, interfaze eta berri buruzko.